Zer dira 6 egun 365 artean? Arnasaldi bat besterik ez. 6 egun, pitxi-pitxi polit bat dira. 6 egun, jolastordu luze bat dira. Zinbuluka eta zanbuluka ibiltzeko. Eta zeinekin? Eta norekin? Ene, nik ere nahi nuke, zuk nahi bazen duke. Sei egun nahikoa baitira, urte osoan sobrekamak balkoitan ikusi nahi izateko. Eta danbolinotxak eta txaranga alaiak soinu banda eternal bilakatzeko. Bai, 6 egun dira, ez besterik. Baina guk, dena balira bezala bizi nahi ditugu. Hasi da atzera kontua. Jarraitu inauteriak atarian.